Jo, Mikel, akordatzen zara, baina 7 urte, zu zinen nire mentore, da pasadia 7 urteia, junior, senior formulakin, urte asko pasadia, eta, bueno, esperientzia hona izan da, nire aldetik oso nahi izan da baintzet, eta espero zure aldetik hona izan da. Bai, esperientzia politia izan da, gaina nik gogoratzen dut ni hasi nintzanen, niri jendeak profesioan lagundu egiten zidan, eta bueno, nei elkargoak formula hau proposatu zidanean, iruditu zitzaidan positiboa zala. Bai, nik egia esan ez dakit nun egongo nintzen, zurekin ez zidaten elkargotik kontatuen jarriko indala 7 urte, nekein nundik hasi, ezer egin, nundik jorratu. Seguruna leku berean egongo zinala, egie da, behar bada, zeozer gehiago sufrituko zendula, edo bueno, beti zaila izaten da hasieran harremanak eta eukitzea, beti lagundu egiten du. Bai, oso zaila da hastia bai, inungo lagun edo laguntzaile barik eta bai, azkenean unibertsitatean gauza asko ikasten dira, baina egunerokotasuna azkenean lanian ikasten da. Da egia esan, 7 urtetan, bere unian nire mentor moduan da oin kolaboratzen lan asko ite dugu, proiektuape konpartitzen ditugu, eta gaur egun lan asko harreman polita daukagu bion artean, eta hortik aletik ni baintzet oso pozik nau. Eta oso garrantzitsua da uste dut elkargoak ematen duen zerbitzu hau, oraindik gehiago publizitatzea, unibertsitatik urtetan den jentiak, ez dakit nundik hasi bez, eta nik uste formula oso ona dela hau. Ni gogoratzen az, pixkat lehenengo prekolegiazioa nuenean da hori, kolegiatutan neuen, baina ni akordatzen az pixkat hau jarri izan martxan, niri proiektu bat sartu zitzaidan Abenia Zarautzeko igogailua, da neukan aukera pixka proiektu bat aurrera eramateko, baina sinadura gabe, seguru gabe, eta pixkat etorri nintzen elkargora, ber ze seguro tipo, eta Izaskunek ezauztan elkargo sekretariak figura hau existitzen dela, da listatu bat dauela pixkat senior edo aparejadoreak esperientzia dunakin. Ez dutela arazoik, junior batekin hasi, eta pixkat seniorrak proiektua sinatu, da bion artean proiektua egin, aurrera eraman, eta hola, izan zen, Izaskunek elkargotik, Izaskunek emagoztan zure, berak hitz egin zuen zurekin, eta Izaskunek ezauztan deituko zen idala edo deitzeko zuri zuzenian, eta hortik hasi ginen, hiru igogailu bajatzen, hain dela 6 edo 7 urte ja. Gogoratzen nahi nola Izaskune deitu ninduen programa hau aurkezteko, eta ez duen bat ere pentsatu, berehala esan nion baietz, eta gero Iazturekin harremanetan jarri nintzen, eta hasi ginen lanean. Bai, deska asko azarratu eta jarraitzen dugu, osak, ondo. Bai, eta garrantzitsua da elkargokide berriek jakitea hau hemen dagola, eta batez ere urte batzu dauzkagunak eta lan munduan esperientzi pixka daukagunak laguntzeko asmokin gaudela eta bueno. Bai. Orduan hau elkargoekin dakitzela, baina publizitatea eman bizaio eta unibertsitatea eta elkargoa pixka kontaktuan jarri bidea hortik aletik, oin dela gutxi behin ginen puertas abertaseko jornada bat eta jenteak ez daki, hori izan da, nundik hasi ez nundik jarraitu, da jente askorrekin lortzen dabena da, pixkat hori bilurra zikera baten edo proiektu bat sartzen bazaizu lehenengo proiektu bat, eta azkenien autonomo moduan jarri, seguruak, dezenalak, elkargoko kostu asko da nera oso galduta egoteko, orduan hortik aldetik, nik uste dut publizitate gehiago eman behar saiola honi, jende gehiago animatzeko tema honekin. Bai, eta urte batzu damazkigunak, azkenen harremana dauzkagu, bai laboral munduan, eta bai udaletxetan edo administrazioetan jendea ezagutzen dugu, eta beti norbait ezagune aurkitzea edozein administrazioan beti errestasunak ematen ditu, ezta? Bai, nik uste gure munduan ez da, lagunak eta arazo bat dagoenean telefono hartuta norbaiti deitzia, momentuko klabia da baintzen. Gaur egun Jon Mikelek, zuri deitzen dizut, lehenengo arazo bat dagoenean, ditut hori 3-4 pertsona, telefono hartuta deitzeko, da baintzete esperientzia, soltar la bomba eta beste opinio bat edo bizkat kontrastatzeko, edo ondo bagabiz edo txarto, edo ez estaz totalmente ekibokau, askotan ez atoztazula bai, hau lan egin, oda lan egin, da bizka bilurrak entzeko bai. Ze askotan, ez dakigu, hori, ondo gabizen egiten gabizena, edo lan egiten badan, edo zelan egin behar dan, eta azkenian bildurrak entzeko, zure laguntasunan niri gaur egun bai, eta honen 7 urtetan izan da, oso importantia. Azkenean gertatzen dena da, urte batzu damazkigunak, proiektu asko egin ditugula eta bakoitza bere xehetasunekin, ezta? Azkenen
Gero proiektu berria sartzen direnean, proiektu diferentek izaten dien, baina bueno, beti behintzat base bat badaukezu, daukezu proiektu bat, adibidez asensoren proiektu bat, edo jarduera proiektu bat, edo taberna batena, edo zein beste proiektua, edo obra zuzendaritza. Orduan, beste berri bat etortzen denean, azkenen beste bat egina daukazu. Orduan, senior, junior programa honekin, berrie dana, beti bestearen laguntza baldin badauke, horri guzti horretaz baliatzen da, ezta. Bai, ni gogoratzen ez, lehenengo proiektua zean, ni horrega zartzen 3 igogailu bajatzia, eta lehenengotan, ez dakizun hund ikasi bez, normatiba edo planuak zer pixkat aurkeztu, edo komunitateakin bebai nola hitz egin, pixkat azkenian dana da, eta hori esperientzia daukon pertsona batekin asko errazagoa da. Da hortik aurrera igogailu bat baino gehiago egin ditugu ja, eta hoteleko proiektu baten bezartuta gaude, etxebizitza egin ditugu, eta gabiz elkarlanean, elkarlan polita daukagula uste honi. Kolaborazioa jarraitzen dugu, eta bai. Bai, Azkenen batzutan lanez gainezka zaude, eta zeu zer sartzen zaizu, nik eskaini egiten dizut, edo zuk niri eskaintzen diazu, edo batzutan gauzak haundik die bat bakarrik egiteko, eta batzuk elkartzen geha proiektua aurrera emateko. Por ejemplo, hotela ni bakarrik aparejadore moduan sartzia, inoiz nintzen sartu baina zurekin animatzen az, eta goi oso barrura. Garrantzitsuna, iruditzen zaitzen jende pentsatzen du gauza asko jakitea dela, ez hainbeste jakitea, baizik zeinek dakien jakitea. Hori da, zeini deitu behar diozun da zeini galdetu behar diozun. Hori da, nora jo, edo azkenien gure profesioa oso zabala da, eta danetik ezin da kontrolatu. Baina bai hori da, zuk ezazuna, norbait jakitea, edo eskola bat norbait egin duna, edo igogailu bajatu duna, edo fatxada bat, edo eraberritze egituran eraberritze bat, jakitea. Nik ez dakit, baina deitu honi, edo deituko dio nik, eta danen artean da, horretako nik uste gure profesioan kriston elkarlana dagoela, gero eta lagun edo kolaboratzaile gehiago eta gero eta gehiago, eta hori oso importantia da. Azkenean, danetik egin bihau eta danetik ez dakigu, eta inoiz ez dugu jakingo, hortik aldetik. Horretarako ere elkargoak asko laguntzen du sail teknikoarekin, ze azkenean horretarako dago, eta egia esan da asko laguntzen du. Unibertsetik irten eta lehenengo guztia, irten baino lehen elkargora junbida, hori klaru dago, azkenean elkargoa da gure profesioan pixka dena batzen da bilena, eta oso importantia da, elkargoko asesoramendua eta kontaktu hauek eta pixkat respaldua eukitia elkargoko. Batez ere, niri bitzen zait arazoa dela ikasketak egiten dien bitartean ikasleak ez dutela arkitekto teknikoekin harremanik. Eskolan ez daude arkitekto teknikoak, ordu pixka galdute irtetzen dira, ez daukate referentzi bat, eta hori niri iruditzen zait aldatu egin beharko litzakela. Oso garrantzitsua da azkenen arkitekto tekniko bat gertu edukitzea, edo irakasle bezala, edo praktika batzuk irakasten, edo eskola magistral bat ematen, edo azkenen referentzie hor daukezu. Norbait esperientzia duna baldin bada, horrek azkenen asko laguntzen du. Egia da, unibertsetik irten da, ez dakizula arkitekto tekniko batek zer egiten daben, edo zer egin aldaben, edo hori da asko lehen komentatu duna bai. Azkenean maizuak arkitektuak edo ingenieroa dira, eta ez dabe hori ikuspuntua parejadore batena inoiz emango. Hori oso garrantzitsua da. Horretarako dago elkargoa eta elkargoak dauken programa hau. Argi dago honekin jarraitu behar dela eta alde positibo besteik ez dauzkela, ezta? Nik jarraitu inbida eta nik uste lehen esan dago, publizitate gehiago edo unibertsitatean gehiago azaldu bida hau. Ez dela oso zaila da unibertsetik irten eta ez baduko zu baintzeta aita edo ama edo familiko bat profesiora dedikatzen dena, inorrez da jarriko liberal moduan dela normala da moduan bebai, baina pixkat profesional moduan, liberal moduan azteko estudio baten sartu baino nik uste asko beto dela. Proiektua, obra munduan, azkenean profesional liberal batek pixkatan egiten du, proiektuak egiten du, obrara doia, segurtasunera ematen du, edo pixkat arlo dena jorratzen ditu hortik aldetik. Orduan nik uste programai salida gehiago eman behar, bizibilitate gehiago eman behar zaio, eta nik uste dela gazteak unibertsitatetik irten eta formula oso aproposa eta beharrezkoa, vamos. Azkenen hastea inoiz ez da erresa, baino formula honekin senior junior programarekin beti norbaiten eskutik baldin bazoaz,
ba beti erresagoa da, behintzat Bai. lagungarriagoa.